Arratsaldeon, azaron erdialden gareia, eta oraingoan ere esposizio berri bat aurkeztea edo inauguratzea etorri gea, berriro ere Joan de Lizarazura. Oraingo hontan, Mirianekin gare, bea artista, urretxuarra eta gaztea, osea, que zoriontzeko modun gare alde horretatik. Esaten genuen Mirian urretxuarra da, baina beak, Arte Ederretako fakultaden, Leioan ikasi zuen, eta diseinu grafikoon arlo hortan, espezializatu da, eta urte hauetan, lan asko egin izan ditu, batzuk gaina uste dut sarituk izan diela, eta bai era individualen, baita era kolektibon ere. Esaten genuen diseinu grafikoon arlo hortan aditua dela eta ibiltzen dela, baina horri gainea gehitzen badiogu, teknologia berriekin eta big data eta datorren guzti honekin daukan interesa, nahasketa hori egiten dugunen ateatzen zaigu gaur daukaguna bezalako esposizio bat, ez? Beak, gero azalduko duen modun, desberdina, potentea eta nik uste dut berezia dala. Gaina uste dut aste honetan, Instagramen ikuste zan, ez? Nola izinean preparatzen, eta ikuste zan zetorrena, behintzat desberdina izan behar zela. Eta, bueno, nada, resumiendo un poco, decía que hoy estamos aquí para inaugurar la exposición de Miriam Inza y, bueno, que estamos de celebración porque aparte de ser artista urretxuarra y artista joven, entonces, bueno, pues tenemos futuro por delante, ¿no? Decía que ella, ha trabajado sobre todo la parte de diseño gráfico, o está especializada en ese área, pero bueno, si al recorrido que tiene en ese área le añadimos el interés que tiene por las TIC, el Big Data y todas estas tecnologías que nos vienen por delante, nos da como resultado una exposición potente, diferente y original ante todo, ¿no? Pero bueno, creo que ella nos va a explicar bastante mejor de qué va esto. Komunikazioan dauket nik, arreta gehien, eta horregatik, aurkezten dut erakusketa hau, posterrez osatuta dago, eta guztietan dago, hitzen bidezko komunikazioari, erreferentzien dion formaturen bat. Deigarria, edo, bueno, pixkat, erakusketa hau berezi egiten duena da, betaurrekoekin ikusten dala, orduan, sarreran gonbidapen bat dago betaurreko gorri edo urdinak, aukeratzeko. Betaurreko gorrik jartzen baldin baditugu, kolore gorria ez da ikusten, eta urdina jartzen baldin baditugu, kolore urdina da ikusten ez dana. Orduan, poster bakoitzan dagoen informazioa, bata edo beste jasotzen dugu, dauzkegun betaurrekoen arabera. eta hori nola, bideokameratik ez dan ikusten, hona etorri beharko ezue, bisita egin eta irakurtzea, bereziki hori esan, ez? Erakusketa hau ikustea baino irakurtzea gonbidatzen gaitula. Abenduaren batara arte egongo gea, eta, baita aprobetxatzen dut hau gonbidatzeko, hortxe sarreran dago, firma liburu bat, eta, hor ere komunikazio jarduera bat edo, egin nahi baldin bada, bertan daukezuela aukera pixkat bidirekzionala izateko komunikazio jarduera hau. Estaba diciendo, y menciono en el catálogo, que no me gustan nada las traducciones, porque es como decir lo mismo, pero no decir lo mismo. Decía que esta exposición, es una exposición de pósters, o es como yo he querido, anunciarla. Es de pósters porque eso ya es un formato de comunicación y de eso va esta exposición, de formatos de la comunicación y de cosas que pasan cuando nos comunicamos más allá del lenguaje y de la significación. La cosa más característica de esta exposición es que hay que verla con gafas. Cuando es como similar al rollo del 3D, pero no hay nada en 3D. Cuando te pones las gafas rojas, el color rojo no se ve. Cuando te pones las gafas azules, el color azul no se ve. A la entrada se nos invita a escoger unas u otras y eso condicionará nuestra visita y entenderemos algunas cosas, otras no. Todo lo que entendáis, no entendáis, queráis comunicarme o sugiera esta exposición o os apetezca contarme, podréis hacerlo en un libro de visitas que he puesto en la entrada, que me gustaría mucho llevarme cuando se acabe la exposición lleno de cosas interesantes para el próximo proyecto. Estará abierto de martes a domingo, de 5:30 a 8:30, hasta el 1 de diciembre. Así que os invito a todos a venir. Hau ikusi behar da lehenengo neurria, gero hemendik. Hau bai, joan zen. Me encanta. No, ya me sale. Honek.